Web aplikazioen garapenaren heziketa zikloa web aplikazioak egiteko eta kudeatzeko erabiltzen da. Bere oinarri garrantzitsuena izango zen programazioa. Programazioa bai web aplikazioetan, bai multimedian eta bai mobilak eta horrelako ekipoak. Gure helburua bai da ez bakarrik konpetentzia teknikoak lantzea, baizik eta bai zeharkakoa. Beraz, etasi modeloa erabiliko dugu eta bertan erronkak landuko dira. Euren lantokia izango da ordenadore gela bat eta talde lana egiteko gune desberdinak. Nahi dana da ikastea eta euren kabuz egunean aldatzen doiesan programazio, lenguaia, programazio oinarriak, multimedia ekipoak eta horrelako guztiak, edozein momentutan ikasteko gai izan daitezen. Leharti bai ikastetxean, ikasi neban aplikazioen garapena. Kuntau ginen 3 lagun enpresa baten, da esagen duen, botako apiztina, azkanin pirau ginen handik eta enpresa azkanin sortu gendun. Gure biharre printzipala da, web aplikazioek eta sortzea. Eta ikustegu bai Ametika Futuro biharrezkoan gala hor eta programazioen bertan da. Azkanin egin dana programazioera.